trote batien. Umiak eta goizian, 6 aldeako bai, ekiko zen. 8 joan biharko zuen mendia eta izan eskuek eta eriko sarik eta preparatu eta danak inda. Eta gehun guztin, antxe. Gero garbiketak eta batien guatzen naiz, ura eskaxamar zen, eta guatu zitzaion, sorrak amak eta hoi garbitxi berzituela, arma joan zazkan erropa zurik hartu barrena jaburun, eta beko presaino jetxi, eta antxe, garbitzen, hoi goguan dakatu hain diken, nien eskabaskorra, nik zerbait emanun, baldian o zerbait emanun nik, viejio handiken. Eta gehoari, talote esnia, be kasuela zabatian, siembreran mokua, baina kirtenakin, izatezan. Be kutsarian txuluakin. Han eosi inda bero-beruak ekarri eta haik. Dire atea, haik jate zitunien, eskola eta ama etxea astuakin. Guetxean, haragi saldakin indako zopa. Gero urruna, potajia, urruna, o garbantzu o zana. Eta gero, haragi osila. Ugi zurik ez, olilua ere ez, olilua. Etxeko txerrin mantekakin. Orduan, patata frijitzeko eta ogila bintzat, ogi beltzakin, ni oiguatzen naiz. Ogi beltza, ogi txurila. Aberatza bakarrik, batez ben. Etxien gauza asko, txerrira zaion zuen, olioak arrotza bazak askan duen. Olio asko batzuk azitze zen zuen. Olio sartzen zen etxien, jate zen zuen bisatuta. Txerrekidea bazak ezen duen, esnia bazak ezen duen. Taluan faltegitzen duen, baurruna faltegitzen duen. Osa, gozek ez. Eta gero, flana, arrozko letxe, postia. Postelatxean zaharra izatezan. Beti ondo janda, jan garbitia eta jan fuertia. Horretik, nuain aguntia dako. Netxiketan beti bazaren lanian. Eta gizonezkoak eta beti bedia jasten hiltzen itzanean, nire 10 urtezke potu hartu eta bastarreko bedia jaste joten itzan. Eta gota mutu nintzen, ikasi nolako. Gizonezko dena lana urtezian, eta gero honek mirzatzen lana denak. Baina 14 urtezkoz, bost behi jetxi, hain manejatu, hain marmita bizkarrin hartu eta kala etorri 7 erritako. Eta gaik etxe partitu, enkargukin da beti horret jo. Hoxen abiltzitu izan du. Nitzako euskera, basia hoxi izan du duguk, erdera oso gutxi indeu, eta guain babi ertzegean ian, ez ginen horri biltzegea, ulertzeko aina ikedeu eta aurrea. Euskera biharrezkoa, iritsi zain nahi. Hoxe ezatu dugu genizkuntza eta... Eta monjasian danak erdaldunak. Eta dana egiten duen erderaz. Eta bakarrikan egiten duen etxian, euskera zamaki, eta kalian debekatu bazegon. Kalian debekatu bazegon, euskera zizeitea. Eta gero aratzaldian, oi bai, errosaioa eta palos, nehitzaten beste tokatu. Baina hemendikan baskorraz, da hemendikan tiratu, neaino belarren jaboskatu da. Gero baina esate dute diskriminatu. Diskriminatu gu izan ginen egiten. Ez zioten usten euskera ziz bat iren, ez zertxo bat egane. Eta gaina zioten mania espeziala, baskorraz. Andrez Arbate bai, baskorraz esatezen. Kalien dan erderaz. Tengo una muñeca vestida de azul, olako kontuk. Eta gero nire amak esatezian asko, xaxarko nunda, txotxa biltzen, txotxa zertako, suba egiteko, suba zertako, arroltza pergitzeko, arroltza zertako, apaisai emateko, apaisa zertako, mesa emateko, mesa zertako, guta mundu guzia salbatzeko. Bai, handoan ibiltzen ginen, plazan da musika zatezan, da dantzan, sueltuan, da... Hemen plazan zate ginen. Hemengo neska mutilak, dantzan da bakarrikan bai, asko. Ez baitzan mutilik gustatzen nolo que zeba, neska dantzan egin duen. Bai, heldut ez datezen agarraru. Eta gero sueltuan asko egin duen dantzaguk. Koiko plazan, hemen plaza goien do, eta behian, beko plaza,
Oso politia esaten kalian antzitzia. Iraganean izan zen Andoain, bada gaur ere, baina han, paretetan, estropozu egiterik ez dugun lekuetan. Bitartean, iragana ahaztu nahirik, eta etorkizunera heldu ezinik bizi gara, orainean. Aizearen astindutan askatuz, gorputz libre bat bilakatuz. Kriseilu baten argitzalpean, gorputzen itzalekin jolasean, gorputz libre